Itziar bertako bizilagunez gain, Itxaspe, Egia, Mardari, Endoia, Arriola, Lastur eta Elorrixako bizilagunek ere botoa emateko aukera dute gaur egun osoan zehar. Orain arte parte hartze handia izaten ari da. Berritu eta gaber alkantzatzeko morua dakau. Berto lurre gauzak itxeko amenditea jonda erbili gabe bat izatea baldek zu. Eta gainera ikusita ondoren zenbat gauza hobetuko dugun errin. Itziarko herritarren gehiengoak horrela nahi badu, Itziar auzo udala izango da eta beraien aurrekontua izango dute. Hau da, Debako udaleko aurrekontuaren hasiera batean 111%. Herria antolatzeko, oizko zerbitzuak antolatzeko eskumenak, eta garbitea, zaborraren kudeaketa, eta gizarte zerbitzuetan erai beste hainbat, eta zerbitzu diferenteak, ez? Gaurko galdeketan, auzotarrek berresten badute auzo udala izateko nahia, ondoren Gipuzkoako Diputazioaren onespena beharko lukete auzo udala izendatzeko.